Lehenengo bideo honetan, enpresa parte hartua kontzeptua eta enpresa parte hartzailea kontzeptuarekiko funtsezko aldeak aztertuko ditugu. Enpresa parte hartuak ez dauka definizio zehatzik eta esanahi desberdinak izan ditzakeen kontzeptua da. Egia esan, enpresa bata zeinetan langileek kudeaketan, emaitzetan eta edo jabetzan parte hartzen dute. Baina definizio hau oso generikoa da. Eta azlen saiatzen gara bi ideia edo bi funtsezko kontzeptuak bereizten. Alde batetik, enpresa parte hartzailea, hain zuzen ere, langileek kudeaketan parte hartzen duten enpresa da. Bestetik, enpresa parte hartua, langileek jabetzan parte hartzen duten enpresa da, eta ondorioz, enpresaren emaitzen eta arriskuen parte dira ere bai. Azken enpresa eredu honetan, langile bazkide egoerak batzutan enpresaren erabaki organoetan parte hartzeko aukera dakar. Logikoki, enpresa parte hartu batean, jabetzaren izaera kontutan izan da, orokorrean langileek erakundearen kudeaketan eta proiektuetan aktiboki parte hartzen dute. Eta hori dela eta normalean, enpresa parte hartu bat, enpresa parte hartzailea izan ohi da. Hala ere, enpresa kultura partekatua jatorriz eta etengabe landu beharreko ildoa da, bai enpresa parte hartuetan, zein enpresa tradizionaletan. Lan sozietatea erregulazio propioa duen enpresa parte hartuaren eredu nagusia da, zein eta langileek jabetzaren gehiengoa dute. Tokiko eremuan gizarte ekonomiaren parte gara. Baina nazioarte mailan antzeko figurarik ez dagoenez, enpresa parte hartuaren mugimenduan kokatzen gaituzte. Enpresa parte hartuen kontzeptua ez dago oso garatuta Euskadin eta oso zaila da hura bultzatzen duen mugimendu sendo eta koherente bat sustatzea. Europar Batasuneko beste herrialde batzuetan zein munduan gertatzen den ez bezala. Hala ere, enpresa parte hartuen mugimenduak gure mugetatik kanpo duen aitortza, esperientzia eta arrakasta kontutan izan da, enpresa sarea eta gizartea orokorrean sentsibilizatzeko ekintzak martxan jartzera bultzatzen gaitu. Gure helburu nagusiena, enpresa parte hartzearen inguruko haztegi bat sortzea da, etorkizunean langileek protagonismo handiagoa izateko konpromezua hartzen duten enpresa parte hartuen mugimendu bat egon dadin. Enpresaren garapena, enpresarekiko langileen konpromezua eta pertsonen gogobetasuna hobeto lortzen laguntzen dute eta horrek negozio emaitzak hobetzen ditu. Aldi berean, erronka sozioekonomikoei zuzenean erantzuten die. Hala nola, berdintasun handiagoa bultzatuz, lurraldean enpresak errotuz, erabaki zentruak lurraldean mantenduz eta tokiko garapena bultzatuz. Gure mugetatik kanpo dagoen mugimendu arrakastatsuari begira, lehiakortasuna galdu barik, bai enpresarentzat zein jabetzarentzat, zein langileentzat, zein gizartearentzat, abantailak dakartzan enpresa eredu hau sustatzeko aukeraren aurrean gaudela uste dut.